Egunok bete dira, tez origamiaz, eltzez ez eltzez zumbaz eta legamiaz. Denbora betetzeko daukagun maniaz, hausnartu genezake guaz edo niaz. Zelkar bizitza dugun gure konpainiaz, gure eguneko karga eta malaletxen, ostean etxeraino ez gara fin eltzen. Zelpudoa zapalduz hautsez denezketzen, etxeak izan behar du alik eta etxen. Ongi etorri ezarren, ongi joan gaitezen. Zer da etxe bat bere leio eta zimendu, bere ur hornidura argita sostengu. Nola elkar bizitzan norbera maizten gu, galdetzeko itura behar da mantendu. Nor kontsumitzen du nor, ta nor gordaintzen du. Emozio nasketak iztean alerta, iesi joan gintezke gugandik lasterka. Ez baitugu izan nahi geure zamen xerpa, baina ez dezan egin gainezka taperka. Izozkailua ustu behar da tarteka. Elkar bizitzak guztiz ez gaitzan arditu, bakoitzak bere gela utxak behar ditu. Elkarpenak bere izten ezin da aritu, kaka egiten hasi aurretik argitu. Komuna ezin dela bakarrik garbitu. Batera lo eginda amesteko lanak, daudenean ez dira erantzen pijamak. Koltxoiak izorra ez ditzan iraganak, eraiki behar dira malguki imanak. Bizko elastikoak diren harremanak, baten estresa eta lan konpromisua, bestearen gastua zein gastu izua. Beste baten akatzen angelu itxua, baskula gabe hobe legoke pixua. Ez neurtzeko zuen erruen pixua. Norena da bitala, norena flipea, nork eusten du bakea, nork pizten pikea. Noren eskumena da minera gitea, ona da zeinek daukan argi jakitea. Sofaren alde ona eta agintea. Bitro zeramikako muturren itzala, pantaila bati esker isildu den sala. Batzutan badakigu makal gabiltzala, barne kaxoitan fina denean azala. Noiz biluztu norberak hautatu bezala. Nola langile tertain garen biztan leon, bizitzan beti ezten oporta zeledon. Errutina austeak egin lezake on,
Jarri kronometroak batzuetan zeron. Poesia ez dadin horren apal egon. Orekagune izan nahi bada etxea. Kontua ez da non utz liteken jertxea. Edo zenbat egunez beratu eltzea. Edo beti humorez denera eltzea. Baizik norberarekin adiskidetzea. Nik ere ez dut beti jokatzen atxegin. Eta more ematen ondo joan dedin. Ez dut beti egiten behar beste alegin. Egunta etxedenak ez direnez berdin. Alduzuna izan ta alduzuna egin.